En este momento debemos salir en defensa del proceso bolivariano o venezolano, así como denunciar al imperialismo y a sus colaboradores, empezando desde los más inmediatos. Imperialismoen aurrean prozesu bolibartarra tinko, komuna o nada. Guerra imperialistari herriak borroka. Alerta, alerta, atención, y alerta que camina la espada del gran Simón por América Latina. Imperialismoa, estatu batuak buru ari da prestatzen pixka testu ingurua Venezuelaren aurka eraso militar bat emateko. Eta batetik oroitu nahi dugu hori ez dela berria, ez? Prozesu bolibartarra izenetik, mila modutara erasotu izan dela. Venezuelako prozesu bolibartarrak batetik historikoki kolonizatua eta zanpatua izan den herri bati subiranotasunerako bide bat eraikitzen ari diolako, ez? Eta, zentzu horretan herri boterearen eraikuntzan karpen handiak egin dituzte, eredu komunalaren bidez, eta bestetik baita ere Amerika Latina eta Karibearen integrazio prozesuari bultzada eman diolako parametro imperialistaetatik kanpo. Eta, egungo testu inguruan, non estatu batuak hegemonia galtzen ari diren, berreskuratu nahi dute haien atzeko patio deitu duten horren kontrola eta bereziki Venezuelaren kasuan bertan dagoen petroleoa batik bat. Kaixo lagun, horrelako bideoak gustoko badituzu, sostengatu gure lana bazkidetza eginez. Eta horren aurrean aldarrikatu nahi dugu Euskal Herritik elkartasuna adierazi behar diogula herri venezolarrari, baina ez hori bakarrik, ez? Badagokigula imperialismoa salatzea eta hemen Euskal Herrian bertan imperialismoaren laguntzaile diren agente guztiak salatzea. Eta bestetik, balizko eraso militar horretarako terrenoa prestatzen justifikatzeko. Seinalatu nahi ditugu ere gerraren industrian dabiltzan Euskal Herriko enpresak, adibiderik azkeneko adibidea Sapa enpresa da, berriki sinatu dute kontratu bat estatu batuekin tankeak eraikitzeko, eta olako adibideek erakusten digute hemen Euskal Herrian ere hasten dela munduko herri langileen zapalkuntza eta badugula zer borrokatua internazionalismotik. Eta aldarrikatzen duguna da Euskal Herri internazionalista bat eraiki behar dugula, gainerako herriekin solidarioa izango dena.